Kaixo, gaur ikusiko duzue zirku paregarriaren antzerkia. Kaixo, nik Arlota naiz eta antzerki honetan magua eta kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Magi naiz eta antzerki honetan pailazo izango naiz. Kaixo, ni Alex naiz eta antzerki honetan domatzailea izango naiz. Kaixo, ni naiz eta antzerki honetan tigre izango naiz. Egun batean, zirku batean, tigre bat, magu bat, pailazo bat eta domatzaile bat zeuden. Egun batean, tigrea eta domatzailea interpretazio bat egiten hasi ziren salto egiten. Xup, xup, venga, levanto, venga, venga. Xup, xup, xup. Oso ondo, leutxo. Xup, xup, xup. Venga, leutxo, venga. Bat-batean, pailazoa atera zen, eta tigrea xup egin zuen salto beraren gana. Xup, venga, txakurtxo. Luego, leutxo, venga. Xup, venga. Kaixo, ni pailazoa. Xup, Ayúdate txakurtxo baita. xup, venga, leutxo. Burua. Joia. Pailazoa kriston mina hartu zuen burua, eta lehoia domatzailea eta pailazoa esertzea joan ziren denbora pixkat. Gero, magua atera zen eta bere truko magia voluntariak eskatzen hasi zen. Kaixo, nik magua naiz. Eta orain voluntariak nahi ditut. Hombre, pailazo hori. Pailazo indartsu. Toda zen moduz? Pixkat txitxuri bat. Bai, kriston txitxuria. Bueno, jarri hori eskuak gozez. Zer gina? Zine egin dizu filma gehiago? Erdiko. Txiki, Gusta dizu da pailazo paregarri, Naixo, utxoa ezen kutzara. Zine egin dizu min gehiago? Azkenekoak. Pentsatu ilargia, eguzkia ez zarra, baina beza izan. Eta esan ja, bat izan. Ja. Ilargia. Bai! Zer listu, bagatura. Orain, bigarren trukoa. Mesedez, eskatu behar dut gure tigrea ateratzea, mesedez. Tigre bitxi bat, Ba orain, bitxiago esango da. Abra, kadabra, pata de cabra, habla. Kaixo. Bueno, eta orain, azken trukua. Orain nik desagertuko egingo naiz. Maguak bere magia trukoak bukatu zituenean, pailazoa, magua, domatzailea eta tigrea atera ziren dantzan. Ta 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 ta.